Kaixo! Bueno, badakit azken aldixan danu gabizela bat denbora pasatzeko eta ba, reseta asko itzen, eta horregaitxi ba, horrekarriko dizuet asenari bakien eta kokorra jau bakien indako pastel bat. Egon lasai ez bajatzu asenari joa gustatzen, zestaka zaporerik eta oso gozua dago. Eta gainera oso erresa da, ze gainera ez da lauberi bihar ez ezebez. Eta nik uste dut danori guztako batzuela. Bihar dugu zen osagaiak dira, kilo bat asenario, 250 gramo kokorra jau, 250 gramo azukre, eta gero ba, esnezko bollituak. Eta bebai, ba, pastela ipintzeko behar dugu molde bat, edo ba, kristalezko ontzi bat, edo dozin bapiko balio da honetarako. Hein behar dugu lehenengo pausua da, asenarioak zuritxu eta maztu. Eta bueno, nik ja hemen prest ditut. Gero, hein behar dugu lapiko bat hartu eta bertara bota asenarixuak eta azukria. Eta ur pizkatxo batekin egosten ipini. Bitxartian, ingo dutena da bollituak hiru zatitan moztuan, aserra fin batzuetan. Ja txikitu dut asenarixua eta naztau dut kokuakin. Eta ni botabier esan diot salda pixkat, ze pasapuriak inain dotene, ez ba pixkat ziku gelditzu jata, baina igual zuek ez dozu bihar hori eitzia. Urrengo pausua da, bollito zatixak hartzia eta ipintzia moldeko oinarrixan dana tapau arte. Moldean oinarria dakagunean dana tapauta, asenario eta kokoan nahaztia hartu eta ipini ba, sentimetro inguruko kapatxo bat. Horita gero, berriro bollituak ipini behar dira, gero asenarixua eta eskeni berriro bollituak. Eta hauen da gero, tapau eta pixu bat ipini dana konpaktatzeko. Hoia dana, dakagunean prez pixuak din eta dana, balagari ardira ordutxo batzuk dana konpaktatu dadin, eta bueno, frigorifikoan bada, ba hobe. Bueno, hau izan da gaurko guztixa, espero dut zuen etxietan resetia probatzia, eta ia gustatzen jatzuen, eta bueno, hurrengo arte. Agur!